Kaixo, Lourdes. Kontatuko diguzu oin arte Aranzadik eginiko lana, oin arte laburto apurtxu bete. Ba, azkeneko mabi urtetan atera ditugu 271 fosa, hori, kanporatu ditugu estatu osoan, eta baita Euskal Herrian ere. Eta, bueno, oien korpusinak atera ditugu, batzuk identifikatzerik izan ditugu, eta bereien zenitarteko itzule. Ese fosak, esango, segin iguke, non dauz? Fosaren gehiengo nabarmena, gu bentsatu induztu ditugunak, atxe guardian daude, erreta guardian daude. Horrek esan nahi du, biztanli zibilaren aurkako jasarpenak liratekela eta errepresio latza izango litzatekela. Hori garbi asko, biztanli zibila da aurkitzen duguna. Bestalde, hobi horietan topatzen duguna ez dira korpuskinak, ez dira eskeletoak. Persona batzuen identitatea topatzen dugu. Torretik izen burua zen, hobiak ateratzen, duintasuna berreskuratzen. Persona horiek ez zuten duintasuna galdu. Persona horien identitatea berreskuratzen ari gea, eskeleto horiek ateraz. Antzan, ze ideia deko zu, ze biharrak segitutuko duzu? Bueno, ba, familiek eskatzen balin badigute eta jakiten balin badan hobi baten kokapena nundan, ba, bueno, saiatuko ginake hobi horren dokumentazioa lehenengo lantzen eta posible balin bada ateratzen ere. Kasuen adibidez, badakigu zelan artetan dau kasu bat fosa bat egin da eta beste bat gondaitekela bebai, ze pasuak eman beharko genuke hori atateko? Lehenengo aldena informazio zehatza lortu. Kokapena, ze personak egon daitezke horrela hilobiratuak, zer nolako identitatea zuen, hau da izen dabizena edo nundi zeto zen, eta gero baitare egin behar da, tokia oso garbia balin bada, bertako jabearen baimena lortu, baimenak eskatu baita udaletzean ere, eta horren bitartezia ekin daiteke hobia induzte. Ba, oso ondo, eskerrik asko. Zorate.